Xaien. Ongitorria legebiltzarrera, nengo astapenak ez, legebiltzarra honetan. Nola ikusten ari zera zu gizarte langile bezala hemengo panorama? Hemengo panorama, bueno, nik uste dut badugula zer egina horrengo lau urteetan. Izan ere, bueno, sortu ditugu galderak eta interpelazioak ez, aste hauetan, eta nik uste dut gizarte zerbitzuen eta zaintzaren tema izango dela urrengo legealdiko edo legealdiontako tema oso potente bat, ez? Eta nik uste dut planteatu izan dugula, bueno, herri honen, erronken artean, zaintza modeloa, jauzi bat eman behar dugula, zaintza modelo hortan, ze azken finean, amabost urte pasa dira, gizarte zerbitzuen legea onartu zenetik, eta egia esan egiten dugun irakurketa edo diagnostikoa nahiko etxigarria da, ez? Pobre gelditu da, garapena ez da nahi genuena izan, eta nik uste dut hor salto bat eman behar dugula, baina bueno, zuk baduzu eskarmentua eta baduzu badakizu zein izan den ibilbidea. Bai, egia da ibilbide luze bat. Azken aldian egia da asko hitz egiten dela zaintzaz, baina esango nuke agenda politikoan leku gutxi izaten duen gaia dela, ez? Orokorrean, eta kuriosoa da, ze askori eragiten digun kontu bada, esango nuke gure bizitzan zehar ia herritar guztiri eragiten dion gai badala, baina gero agenda politikoetan sartzea kostatzen den gai horietako bada, ez? Uste dut baduela zerikusirik zaintzak nola ulertzen dineraren inguruan, eta zaintzak gure kultura mediterraneo honetan badutelako asignazio konkretu bat, ez? Oraindik ere emakumeoi nolabait jartzen zaigu zaintzen ardura hori, eta oraindik, eta oso agerikoa da gurean, familiak dira zaintza lanen ardura hori dutenak, eta ikuspegi horretatik uste dut, segurazki horregatik agenda politikoan ere leku txikia dute, baina era berean, egia da, azkeneko urte luze hauetan, mugimendu feministak erdigunean kokatu duen gai badela, niri asko gustatu zitzaiten azkeneko greba feministan erabiltzen lelo hori, ez? Zaintzak aldatu, dan aldatzeko, eta uste dut, zentzu horretan, badugula, zuk esan bezala, erronka potolo bat, zaintzaren instituzionalizazio berriaren eraikuntzan, eta legislatura honen hasieran ere, lehenengo kontrol plenoetako itako batean, onera ekarri genuen gai hau, hau esplikatzen, ez? Legislaturaren hasiera honetan gutxi hitz egiten ari ginela zaintzaren inguruan, eta beharrezko genula hausnarketa hori egitea, ze zuk esan bezala zaintza eskubide hori onartua dugu, orain 16 urte, gizarte zerbitzuen legearen bitartez, ez dut uste herritar bezala barneratua dugunik zaintza eskubide badanik guretzako, edo esango nuke 16 urte hauetan oso gutxi garatu dela zaintza eskubide denaren idea hori, eta egia da legea onartu zenetik 16 urte luze pasa denean egoera etxigarria dela, ez? Legeak zituen asmo horiek ez dira bete, ez dugu gizarte zerbitzuen euskal sistema bat, ez? Ez dugu nolabait esateko osasunean Osakidetzarekin gertatzen zaigun bezala referentzia publiko bat zaintzari dagokionean, zaintza beharrak ditugunean referentzia publiko argirik ez dugu, eta azkeneko datuek egia esan erakusten digute edo planteatzen diguten panorama bada, bueno, hemen zaintza beharrak asetzen direla era eskaxan, ez? Dugun zaintza beharrarekiko jasotzen dugun zaintza publiko hori eskaxa da, erantzuten dira era sexista batean, oraindik emakumea gera, bai espazio pribatuta, baina baita ere zaintza publiko horretan zaintza lanei erantzuten diogutenak, eta erantzuten dira era merkantilista batean, ez? Zaintzarekin negozio egiten da gure herrian, ez? Eta gainera esango duke badagola beste elementu bat garrantzitsua dena, ez? Eta da legearen ez betetze horrekin erlazionatua dagona, eta da bereziki lurraldeen artean, herriaren parte honetan lurraldeen artean ematen diren desberdinkeri horiek, ez? Ze dugu sistema bat,
nolabait desberdinkeriak desberdindu egiten duela edo diskriminatu egiten duela ba bizizieran lekuaren arabera eta herritarre jasotzen dituzten zaintzak Gipuzkoan, Bizkaian eta Araban, ba desberdinak dira, ez? Horri eskubidearen ikuspegitik bada ba oso lasgarria den kontu bat, ez? Badira datu batzuk nik uste azken aldian lortu ditugunak erakusten digutela zein dan eskuartean dugun erronkaren dimensioa eta arlo instituzionaletik eman behar dugun saltoaren tamaina pixkat erakusten digutenak, ez? Eta da, azkeneko behar sozialen inkestak, Jaurlaritzaren inkesta bada, eta erakusten zuen zaintzara bideratutako gastua, familitako gastua, dagola rekorreko zifratan. 80.000 personak dute zaintzara bideratutako gastu estra bat azken aldian, eta bi urtetan, portzentajea igo da, 9.7%. Ikusten dugu egin berean, nola, ba, erantzun publikoa, zaintza beharrei ematen zaien erantzun publikoa murriztu egin den, eta orokorrean familiak, ze azkenean hau arazo familiar bat izaten jarraitzen du, ba, bere gain hartzen duten lan hori, eta jotzen duten arlo pribatura, jotzen dute, osea, estruktura pribatuak dira zaintza arazoi erantzunak ematen dizkietenak, eta gainera, bueno, ba, zaintza hori etxeetan geratzen danea, emakumeen bizkar, eta gainera adineko emakumeen bizkar geratzen den, ez? Horrek ere ematen digu pixka tamaina, guztionek suposatzen duenaren inguruan. Eta gainera ikusten dugu, badala arlo bat, lehen osanten nun bezala, ba, privatizazio maila handia izan duena. Egia esan, privatizazioaren gainean eraiki da sistema, ez? Da, batek begiratzen baditu insersok eman berri ditun datuak, ikusiko dugu, adinekoen kasuan, plazen 160-an, ba, irabazi asmoa dagola, ez? Eta irabazi asmoa dela nagusi, adinekoen egoitzetako zaintza horretan, ez? Eta estruktura horietan gainera, ba, emakumezkoen partzialidadea handiagoa dela, zaintzak horrela, ez? Sektore irabazi asmoa duten sektoretan ematen danean, eta gainera barratioak ere kaskarragoak izaten direla, ez? Beraz, dugu panorama bat eskatzen duena benetan honi guztiari buelta bat ematea, eta horri identifikatzea nolabait zeintzuk diren, ze nik sensazioa dakat mugimendu feministak instituzioak interpelatzen gaituenean sistema publiko komunitario bat eraikitzeko, eta gu konbentzituak gaude hori dela bidea, gizarte zerbitzuek dute papel funtsesko bat, ez? Ez dute esaten gizarte zerbitzuen sistema danik zaintza sistema publiko komunitaria, baina zaintza sistema publiko komunitario horren oinarri bat gizarte zerbitzuena da, ez? Eta uste dut zentzu horretan badugula premiaz, zentzu horretan dauden korapilo guzti horietan aurrera pausoak emateko beharra. Zu gizarte langilea zera eta orain lerro honetara salto egin baino leheno, oinarrizko gizarte zerbitzuetan aritu zera, eta parez pare izan dituzu, zaintza beharrak dituzten personak, eta horiek oroar horrelako beharrak dituztenean agertzen dituzten kezka horiek. Zeintzuk dira kezka horiek? Nik uste dut, aldez aurretik esan nahiko nuke, kostienti izan behar garela, bizitzen zehar, edozein momentutan, denek beharko ditugula zaintzak. Oso barneratuta daukagu zahartzaroan, kokatzen dugu zaintza mundu hori, egia da, kostientia handi bat zahartzaroan dago, baina kostientia izan behar gara, bizitzeko edozein momentutan, beharko dugula zaintza, denok. Baina egia da, persona bat etortzen denean gizarte zerbitzuetara, eta batzutan urgentziaz, etxean daukan egoera dela eta, edo zaintza behar horiek dira eta, nendik erabein sartzen dira, informazio gutxirekin, zer egin dezaket, ze aukera ditut. Eta orduan bai, badaude diru laguntzazuk eskaisak direnak, badaude zerbitzuak residenzia plazak badaude, baina nik aitortu behar dut, badela egoera oso izudai bat familio jentzako ze itxaron zerrendak.
oso handiak dira, bai, eta adibidez, residentzia bat nahiko bagenu, alde zaurretik, pausu batzuk eman behar dira. Dependentzia maila bat behar duzu, desgaitasuna ere baloratu behar da, eta guzti hori, tramite edo izapide guzti horiek denbora bat behar dute. Denbora asko. Hori da, ez denbora bat, baizik eta azken bola ban, denbora handia. Gero, hilabeteak. Hilabeteak, bai, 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 zelantzariko hilabeteak. Eta hori zergatik gertatzen da, nire ustetan gertatzen da, parte handi batean privatizatuta dauden zerbitzuak direlako. Ez da eskumen publiko bat, bueno, edo eskumen publikoak esleitu dute edo privatizazio aldera eman dute, eta horrek hor, atasko bat sortzen du, bai? Orduan, familiek egiten dute izapide hori, eta gizarte zerbitzuen egoera askotan da, bueno, noizko egongo da nire egoeraren soluzioa, hor hilabete asko pasatzen dira, eta zuk esan duzun bezala, bitartean familiek asumitu behar dute, izan etxe barruan, emakumezkoek, izan norbait kontratatzen duzula, zure kabuz, normalen emakumezkoek izango dena, bai, eta gero ikusi berko ditzateke, ze baldintzetan egiten diren kontratazio hori, ezta? Baina, bueno, hor dago, itxaron momentu bat, hilabeteak direnak, hau da, Osakidetzan onartzen ez dugun bezala, gizarte zerbitzutan onartu beharko ez genuken epe batzuk. Bai, eta hori nola bait, regulatu beharko litzatekera uste du, da, hilabete batean, zure dependentzia balorazio egon behar da. Baina kuriosoki, bada, lurraldeen artean ematen den desberdinkeria horietako bat, ez? Ze itxarote horiek desberdinak dira, itxaron denbora hori desberdinara Araba, Gipuzkoa eta Bizkaian, bereziki luzeak Araban, baino danetan luzeak, eta ez dago arau bakar bat, ez? Bakoitzak regulatzen ditu denbora horiek, pues... Eta Eusko Jaurlaritzak badu eskumena hori nolabait regulatzeko eta ez du egiten, ez da? Horregatik guk gure aurrekontuen proposamenean, txertatu dugun elementuetako bat, ez? Pixka bat lurraldeen arteko desberdinkeri horiek gainditzeko bidean eta herri perspektibatik aritzeko ikuspegi horretatik, bueno, planteatu den lehen neurrietako bat da, zentzuzko, sarbiderako, zaintzara eskubi hori gauzatzeko, arrazoizko denbora epe bat ezartzea, ez? Guk uste dugu, arrazoizko denbora hori izango litzakela hilabete batean burutu alizatea, baina gero dago, zu komentatzen zenuna, ez? Zerbitzu horiek nola eman behar diren, ze komentatu diguzu, zerbitzu gehienak privatizatuak daude, hori legearen kontrakoa da, ze legeak berez, orain 16 urteko lege horrek, aipatzen duena da, hori irizpide publikoekin eman behar dela, ez? Hori da bai, eta nola bait, hori moldatu behar dugu, lurralde guztietarako, bai karga ekonomikoak familien gan murrizteko nola bait, esan dut, koordenketa hori, ez, edo kopago ditzen den hori, nola bait, murrizte aldera jo behar dugu, eta berdintasun bat biletu behar dugu, lurralde guztietan. Ze, beste kezka handia da, zaintzak eskuratzea maila handi batean, momentu honetan, eta estruktura publiko berdintzale bat gabe, zaintza sistema horren pean, operatuko lukeen gizarte zerbitzuen sistema horren pean, egia da familiek, desenbolso handia egin behar dutela, zaintza beharrak dituztenean, nik esaten nuen, zifra rekorretan daude, dago egin beharreko gaztu estra hori, eta bizi duten egoera hori, ez, eta hori ere Jaurlaritzari da posible litzake hori regulatzea. Eta baldintza batzuetan, eta jakiteaz ze baldintzetan egiten diren lan horiek etxeetan, eta nola pagatzen den, eta kontratuak, eta guzti hori ikuskatzea. Bai, baina koordainketari dagokionean, jendeak egiten duen ekarpen horri dagokionean, muga batzuk, ez hori gertu ditatezke, eta ikus lurralde zerbitzu berdinek jaso berdira, izan Gasteizen, izan Donostian, edo izan Bilbon hori ez dela gertatzen gaur egun. Orduan, muga batzuk jarri berdira, koordainketa horietan, ez, langa batzuk ez jarri eta, baina jakin behar duguna da,
familia guztiek zerbitzu berdinak kondizio berdinetan edo oso antzekotan jaso behar dituztela. Gaur egun ez da hori gertatzen. Hau da, plaza residentzial batek ez du berdin balio Bizkaian, Araban edo Gipuzkoan, eta etxez etxeko laguntzak ba, ez du berdin funtzionatzen, eta ez da berdin nia pagatzen, ez? Hau da, ez da tasa batzuen bitartez regulatzen, ez? Eta hori nola baita. Eta kuriosoa da, ze egia da, zaintzak direla momentu honetan koordaintzen diren ba, zerbitzu publiko bakarrak, ez? Ta, igarria da, gure herrian, oraindik ere, zaintza beharrak izatea, ba, herritarrak penalizatzea, eta gainera penalizatzea karga handiarekin, ez? Nik uste dut, Euskal Herria Bilduk hor planteamendu oso argi badakala, guk unibertsaltasunerako bide hori marraztu nahiko genuke, eta uste dugu hori marraztu behar dela, gainontzeko zerbitzu publikoak bezala aukera berdintasunaren erizpidetan eman beharko liratekela, eta transitori egin ahal izateko, zein izango litzateke adibidez hartu daiteken lehenengo neurrietako bat, ez? Izan daiteke arautzearena, ez? Zein izan ziteken hor aukera horietakoren bat? Bueno, nik uste dut hor badagoela funtsu bat jarri behar duguna martxan, ez? Desberdintasun edo desberdinkeri horiek ekiditeko lurraldeka, bai, publikotik lidergoa hartuta, eta pixkat bueno, publifikazioaren bide hortan. Hor ere, ba, sarbidean gertatzen zaigun bezala, interesantea litzake, edo beharrezkoa litzake, arau bat edukitzea, ez da? Kopago hori regulatzen duena, eta adostasun politiko batera iristea, nola baita ez, ba, koordainketa horiek murrizteko eta universalizatzeko bide horretan ba bide bat egin izatea zaintzak penalizatu ez gaitzaten, ez? Zuko zaten zenuen burua, ez? Kosilitzu bat gara, zaintzak denok behar ditugula eta bueno, beste zerbitzu baten moduan publikotik edo publiko komunitariotik bermatu behar diren. Eta, bueno, ba, lurralde honetan edo gure herrian bermatu behar ditugun zerbitzu batzuk direla, beste batzuk bezala. Egia da, horretan ere, ematen diren desberdintasun, lurraldeen artean, ematen diren desberdintasunen artean, badago beste bat, oso agerikoa dena, eta nik uste pandemian gainera oso era agerikoan eta bortitzean agertu zena, eta da, ba, langile ratioena, ez? Adineko egoitzetan ematen diren lan baldintza eta lan kargak, eta, bueno, jartzen diren, zaintza lanak burutu alizateko jartzen diren baldintza materiale eta personalak, ez? Hori ere bada, ez? Nik uste zaintzaren arloan dagoen kezka handi horietako bat, haien? Bai, zelantzari gabe, eta bueno, langile asko ikusi ditugu borrokan hilabetetan zehar, bai? Emakume asko? Emakume askoak, gehiengoak, bai, eta hori ere bada, ez? Feminizazio, sektore feminizatu bat da, eta hori ikusten da nola lan baldintzak ze egora kaskaletan dauden, ez? Eta hori nolabait regulatu behar da, ikuskatu behar da, eta soldata duenak ordainduta, eta erregulatuta. Hau da, ezin dena da egin ordu kopuruan gehi zenbat jende atenditzen duzun, ez? Osa, jakin behar dugu, zenbat jende atenditu daiteke, eta atentzio duin bat eman, hau da, familia batek behar balin baditu bi ordu, pues bi ordu izango dira, baina atentzio zuzen hori bermatu behar da. Ezin dena izan da, enpresa pribatu batek mozkinak behar dituelako, ba, zerbitzua okertu, eta gero eta etxe gehiago sartu, etxe zertxeko bada, eta balin bada residentzietan, ba, bueno, atentzio zuzen hori bermatu behar da, eta ordu kopuru batzuk eskaini behar zaizki pertsona horri, hau da, hitz egiten ari badara, atentzio pertsona, zentratutako atentzio hortan, ba hori nolabait bermatu behar da, gaur egun ez dena bermatzen, hau da, gaur egun kumplitzen dute, alduten moduan, hainbeste pertsona atentzitu behar ditut, eta hor dut, guztiak pixkatxo bat atentzitzen ditut, ez? Neri hori oso deigarri egin zitzaiten nola pandemian gertatutakoaren inguruan Jaurlaritzak egin zuen olako azterketa bat, eta oso era agerikoan agertzen zen,
nola, bueno, ratio hobeak, ez, personal gehiago zeuden zegoen zentroetan, ba, pandemian heriotza tasa gutxitu egin zen, eta nola ratio kaskarragoak zituzten horretan, hoietan, heriotza gehiago eman ziren, ez? Zuzenki lotua zegola, adierazten zen, nola baita zentro horietan emandako heriotza tasa eta ratio kaskarrak izatea. Baina hori etzan, pentsa ez, olako esperientzia gordina ere ez da izan, elementu traktore bat ratioen eztabaidari heltzeko, eta klaro, orain dugu, ratio sistema bat, ezartzen dana, ze personala behar den, langilek bere jardunaldian duten urteko lan orduen arabera, eta horre ematen da paradoxa bat, eta da langilek bere mobilizazioen bitartez hobetzen baldin badute bere lan jarduna edo urteko lan ordu horiek, ratioak okertzen dira. Orduan hor, nola egingo genuke, guk proposamen bat eraman dugu aurten ere aurrekontuen proposamenean, nola egingo genuke haien hori pixka bat antolatzeko? Ba, nik uste dut horretz aldei behar direla, hainbat proposamenean esaten dugu, zarri behar dira, minimo batzuk, atentzio ratio batzuk respetatu behar direla, ezin direla igo, eta bueno, lan orduak eta jendearen atentzioa, hau da, ez dira kontra jarriak, baina bermatu behar dela jendearen atentzioa bermatzea. Eta adostu beharko genuke, behingoz ratioiek ezartzeko kriterio bat, ez? Kriterio bat, binkulatu egon behar dena, zuk esan bezala, pertsonek behar duten arreta horretan, eta ez beste elementu ekonomizista. Hori, egia da. Eta lurralde ezberdinetan ezin da zerbitzu ezberdina eman, oso arlei txikia gara, ez? Eta aldi berean, orain kudeatzen duten enpresa horiek ere ardura batzuk asumitu behar dituzte, ez? Publifikazio bidean, borroka bat dauka gure. Bueno, kuestionablea dana da enpresa horiek eta hauen irabazi asmoa, ez? Guk uste dugu eta askotan esan dugu negozio egiten ari dela herri honetan, ez? Eta oinarrizko zaintzarekin eta oinarrizko beharrekin gure bizitzarako ezinbestekoak diren zerbitzu horiekin ezin da negoziorik egin. Osasunean onartzen ez dugun bezala zaintzaren arloan ere ez genuke onartu behar, ez? Baina gira da, lehen esaten nuen, ez? Plazen, adineko egoitzen, plazen 160 irabazi asmoa duten enpresek kudeatzen dute, eta horrek ondorio batzuk ditu, langileen lan baldintzan, ematen diren arreta horietan, eta arreta horien atzean dagoen kalidadean, ez? Nik uste dut badala garaia, momentu honetan, honekin amaitzeko akordio politiko bat lortzeko, eta hori bada baita ere, aurrekontu akordioan planteatu dugun elementu nagusienetako bat, ez? Amaitu egin behar da, gizarte zerbitzuen arloan, irabazi asmoak ekuaziotik atera egin behar du, eta zerbitzu publiko baten irizpideekin antolatu beharko litzake gizarte zerbitzuen arlori. Desde luego lan asko dugu, proposamenak ere baditugu, proposamen horiek gure aurrekontu proposamenean ere jaso ditugu, eta ikusiko dugu ze bide duen guztionek, baino bai seguro, hau dela, mai gainean dugun auzia handi horietako bat, erronka handienetako bat, eta guk erabateko konpromisoa dugu. Ez da, jo? Bai, ez da. Ondo, eskerrik asko. Zuri.